epilogo en kalen lasanaiak bizkarturik daude goen kalek oilategia dirudi eta lasanaiak elkarri mokoka bizi dira. Nola izan zen goen kale sortzeko ideia? Ba, zeharka etorri zala esango nuke alde batetik, eh? Gu, amaten jota biok, Cardiffera joan ginean, munduko telebista publikoek Cardiffen input 83 edo egiten zutelako, zer nahi genduen gu, ikusi beraiek ia urte batzuetan lanean ari ziren serie bat, ez da? Guk ikusi genuen, seguru asko, hemen ere egiteko modua bazegoela horrelako zerbait. Handik erabat ilusi ez beteta etorri, produktu ere bati esan nion zer ikusi genuen, eta Miramonko pasiluetan esan zidan, batek esan zidan, ezinezkoa da hori Euskal Herrian. Ez duzu amets hori gauzatuta ikusiko. Beste produktu ere bati Pedro Ruiz Aldasori esan nion, eta Pedrok Elbi motela zaparrez harrapatzen den bezalaxe, heldu zion bere ideiari eta esan zion otermin, nire kontu eta neuk emango ditut lehen da biziko urratsak. Proiektuarekin murgildu ginean, eta aurreko egunak ez ziren ikusgarriak izan, baina poliki gorantza egin zuen, eta inoiz galdetu izan didate, ea zer dan guretzat zer izan zen Goenkale, eta Adolfo Marsillak aktorearen hitz batzuk datozkit burura, ez da? Adolfok esaten zuen, arrakasta ez da esplikatzen, arrakasta gozatu egin behar da. Guk hori zen genuen Goenkalerekin. Hasieran izan zen, ez dakit, infernu bat, ze lan asko eduki egin dituen, ze igual egunero, 20 ordu edo 24 ordu, ze ba, ni zuzendari bezala, eh? Eta, bueno, gauza guztia prestatzen eta. Eta gainera, diskusioak oso gogorrak izan ziren, ze ETV barruan eta bueno, oza, errealizadorekin eta pertsona guztiekin, ze hau izenezkoa da, hau ez da posible egitea. Goenkalek suposatu du fikzioa euskalduna sentitzea, ez? Zez nahi du horrekin, ba, hasieran hasi zenean Maria Luisa eta personaje horiek beroien humorearekin eta Euskal Herriko erritxiki horretan danak urbiltzen ginean telebiztara esan bezala, bueno, hor badago zerbait oso ezaguna itetzaikena, eta gero faltan genitxun bagaztek, eta gero genuen gara jartan punkia, eta gero ez dakiz zerta guzti horiek nola ala ikusten genitxun Goenkalen etortzen ziala. Eta ba, etxe asko-askotan lortuzun bigarren da hirugarren generazio batek ikustea, eta horrek eman di horrelako lotura bat, interdependentzi bat, behar bat, ikusle eta egilei, ez? Eta hori seri batek lortzea ikaragarria da. Eta respeto handia ematen zian Goenkalek, ze faktoria handi bat zen, ez? Asko produzitu bertzen, asko egin bertzen oso azkar, talde ikaragarria handi batean, eta guzti horiekin lan egiteak, realizadorekin, gidoilariekin, aktore askorekin eta azkar, eta humore askorekin eramaten genitxun gure tragediak, eta jende guztiak parra erazten zigun. Zein hilko da aurrete, eta bueno, zein hilko da ez dakik, gu espagia hiltzen behintzat nahiko lan. Bueno, pausoka da, sortzen da 1988, eta sortzen da, bueno, ba, ETV-rentzako lanean, eta sortzen da ETV-ren arabera, ETV-ren eskaripean, Goenkaleren proposamenarekin etorten zaizkigunean, egunero egin behar alizana, egunero bukatu behar alizana, eta egunero emititxiko alizana, egitura bai egin alizateko eta bai jendez eta bai antolakuntzaz eta kudeaketaz bihurtzen da enpresa bat, eta enpresa importantea. Egunetik egunera, da zartaren itzalera, hemen bilduko gera, Goenkale hori hasi zanean, aukerik uen duan Euskal Herriko aktore askok telebistan gure lan erakusteko, ez? Eta hori izan da, urtitan, aktore gazteak horrekida, uste izan pasadia, ez? Asko pasadia, ez da. Aukeri emotia gazte bateri, bueno, telebizio horrian eta egunero hor lan bat, erra da. Zer dela eta itxita osaba? Goenkale hona izan, hon nintzen, urtitan, ikasina bana izan zen, adintasuna,
anitxasuna, konzentrazioa, ze, bueno, matetik bestera ikasi behar genduan testuak, eta hor, burua anitxasuna bia dozu. Bai, testu ikasteko, bai, razoinateko, zuzentarizak emongotzunari erantzuteko, ez? Eta hor dun, hori ikasi nahan gehien bat nik hor. Izugarrizko erronka, ba, banekilako zuzendu beharko nituenak ba, bueno, ba, prestigio handiko aktoreak zirela. Nik uste dut ja filina sortu zala gure artean. Eta nina oso eroso sentitu nintzen urte guzti horietan. Eskola ederra izan zen eretzako, batez ere garbi daukat horrek Ia Euskal Herri osoko aktoreak ezagutzeko aukera eman zidala, beraiekin lan egiteko batez ere. Eta bueno, pues gogoratzen dut hori bai, ba, goizean goiz altxa, lanera joan, intentsoak ziren orduak, goizeko zazpiretatik arratzaldeko iruretara, oso intentsoa zen, baina pozik nengoen. Ba, osora igual izan dira amairu urte jarraian bertan, da aktore batentzako hori, ba, lan finko aukitea hor asko da. Bai, ja, ba, bueno, denbora pasata konturatzen zara, ba, badauzela beste gauza batzuk, eta ba, bueno, egoera latza dela danontzako, ez bakarrik aktore ontzako, eta aurrera egin behar dugula, eta ja, nik amaitutzat ja emoten dute zikloa, pena itzela emon ustan bere momentuan, baina bueno, etorriko direz beste gauza batzuk. Markizu, bakarrik izango baritzen putakume. Izeria ez bat marmarka. Marmarka? Ni marmarka? Hilgera zeuzkea eta hoa. Goenkaldea zizanean planteatu zen zerbait sistematikoa egitea. Zerbait, bueno, iraungo zuena eta horretarako planteamendu, euskara aldetik planteamendu batzuk egin behar ziren. Batetik, erabili behartzen euskara motari buruz, dudari gabe, bueno, ba, berez euskara batua, herrialde guztietan ikusteko, bai. Era berean, hizkera mota bat ikusentzunezkorako balioko zuena. Eta alde horretetik, nahi iruditzen zait gauza askotan, gauzak aurretik egin ziren, baina beste gauza asko egiteko zeuden. Sistematizatu gabe zeuden, berez sistematikoa izango zen proiektu baterako, ez da? Ba, jendearen arteko erregistroak nolakoak izango ziren, beti esan izan dena, ba, itanoa nola erabiliko zen, euskara batuak izango zituen euskalkien koloreak edo ez, jendeari utziko zitzaion hizketan egiten bere erara edo gauza batzuk markatu behar ziren, euskara mailan ere muga batzuk jarriko ziren edo ez, eta gero jakinda ba, hainbat eta hainbat gidulari ibiliko zirela, berez hasieran astean bost, ba, hoien denen lana nola baitere bateratzea zen asmoa. Nik uste dut horiek izan zirela zean nagusiak, ardura nagusiak. Azken batean helburua zelako euskara komunikatibo egitea, euskara atsegina egitea eta euskara gertukoa izatea. Edozeinek etxean ikusita batetik ulertu ahal izateko eta bestalde bere ere sentitu ahal izateko. Goenkaleren ekarpenik handena zeari, euskarari da ahozko hizkuntzaren estandar baterako alegina. Nik uste kontuan izan da ETB Telebista Nazionala dela. Ba, demora urte guztietan hasieran nagilo eta gero ba, urtia pasala zeago, erosoago, ba, egin dena da beti. Hizkuntza bat ahozkoa balioko zuena zerra guztiako, Euskal Herri guztiako. Bueno, nik uste dut Goenkale importantea izan dela hizkuntzaren alorrean batez ere finkatu dituelako edo egin duelako bide bat ahozkotasunaren inguruan, egin duelako bide bat registroak erabiltzen, fraseologia berria, soinuak, hizkerak, euskalkiak ere bai. Eta orduan horrek lagundu du nolabait fikziozko euskararen estandar bat edo lagunartekoa, lagunarteko estandar bat zabaltzen. Egunetik egunera, lazatarren itzalera, hemen bilduko gera, bionia zahurtzen lehen.